LucidPress tresna bat da aldizkariak egiteko. Abantailarik onena da Driveekin lotuta dagoela. Beraz, Driveetik egin dezakegu aldizkaria. Ez baldin badaukazu LucidPress txertatuta, klikatu konektatu aplikazio gehiago, bilatu LucidPress eta konektatu. Nik konektatuta daukadanez, valorar agertzen zait. Sortuko dugu aldizkari bat. Irekitzen dugu Driveetik LucidPress eta txantilloi asko daude aurkezteko. Katalogoak, hezkuntzarako adibidez, txantilloi hauek daude. Baina guk aldizkari bat egin nahi dugu. Beraz, newsletter. Klikatu eta hautatu txantilloi bat. Irekitzen da txantilloia eta letrak aldatzeko, klikatu gainean, hautatu eta idatzi nahi duzuna. Txikiegi ikusten baduzu eta aldatu nahi baduzu, hemen azpian zuma dago. Aukeratu handiago bat eta handiago ikusiko duzu. Aldatu data, aldatu lekua, jarri ikastetxearen izena, eta nahi dituzun letrak, azpitituluak, izenburuak aldatu. Kutxa bat lekuz aldatzeko, hautatu eta eraman arrastaka nahi duzun lekura. Eta kolorez aldatzeko, shape klikatu eta aldatu kolorea, jarri adibidez, urdinez. Barrukoa, gauza bera, hautatu kutxa eta aldatu kolorea, urdina, urdin iluna edo urdin argiagoa. Orain letra ez denez ikusten, hautatu letra, text klikatu eta kolorea aldatu. Kasu honetan, jarri beltzez. Argazki bat aldatzeko, kendu argazkia, klikatu imajez eta LucidPressten 2 pauso eman behar dituzu. Lehena da LucidPrestera eraman argazkia, bilatu argazki hori eta txertatu. Hori da lehenengo pausoa. Eta bigarren pausoa da LucidPressetik eraman aldizkarira, hautatu argazkia eta klikatu done. Handiegia bada, kokatu nahi duzun lekuan eta tamainan argazkia. Efekturen bat eman nahi badiozu, adibidez, jarri itzala, edo handitu markoa. Behin bukatuta, Driveen egin dugunez, Driveko dokumentua denez, Driveen LucidPrestek sortzen du karpeta bat. Ireki karpeta eta hemen dago dokumentua. Orrialde gehiago gehitzeko, hor dituzu, 2. orrialdea, 3. orrialdea, 4. orrialdea, kontuz. Doako bertsioetan, bakarrik 3 orrialde egin ditzakezu. Gero, azalduko dizuet, nola lortu hezkuntzarako bertsio doakoa. Soberan daudenak, ezabatu. Orain arte, egin dugu dokumentu bat txantioi baten gainean. Orain egingo dugu, dokumentu txuri baten gainean. Ireki LucidPress, eta klikatu blank. Izenburua jartzeko hautatu text eta izenburua. Mugitu eta kokatu nahi duzun lekuan. Barrukoa aldatzeko hautatu eta idatzi nahi duzuna. Azpitituluak ere gauza bera. Kokatu nahi duzun lekuan, hautatu eta aldatu barrukoa. Eta testua gehitzeko, hautatu testua eta kokatu. Kasu honetan, zutabe bakarreko testua da. 2 zutabe egiteko, eskuineko zutabean, bilatu columns eta 2 zutabe egin. Lerrokatzeko testua, ezkerraldean, eskuinaldean, erdian, nahi duzuna. Kolorea aldatzeko, hautatu nahi duzuna, eta tamaina kendu edo kolorea kendu. Argazkiak gehitzeko lehen ikusi dugun bezala, imajez klikatu eta goratzen duzu pausoak. Lehenengo pausoa da LucidPrestera ekarri argazkiak. Edo ordenagailutik, edo bilatu bai Bingen, edo baita ikonoa nahi baduzu
Icon Finderren. Bilatzen duzu, hautatu eta eraman LucidPressera. Orain LucidPressen 3 argazki ditugu. Gure dokumentura pasatzeko, hautatu eta eraman. Formak gehitzeko gure dokumentuan, klikatu Shapes eta hautatu. Kasu honetan, lauki bat. Barrukoa txuria da. Barrukoa aldatzeko, klikatu kolorea eta jarri gardena. Eta markoa adibidez handitzeko, handitu markoa. Bideoak gehitzeko, klikatu Bideo, itsatsi helbidea eta LucidPressek gehituko du bideoa. Kontuz, gerta daiteke Driven ezagertzea azken dokumentua. Hori gertatzen bazaizu, zoaz lucidpress.comera, ezarpenetan klikatu Google Drive eta sinkronizatu. Begira, nirea ez egoen sinkronizatuta. Sinkronizatu orain, eta behin sinkronizatuta, orain bai, Driven agertuko dira. Lehen aipatu dugu, hezkuntzarako bertsio doakoa zegoela. Eskatzeko, sartu helbide honetan, lucidpress.com page education request. Nik eskatu nuen eta 4 email bidali ondoren eman zidaten doako hezkuntzarako doako bertsioa. Datu hauek bete, argudiatu ikastetxekoa zarela eta eskatu. Eskerrik asko, agur!